Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera gaur apirilak 2 asteazkena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik Manolo Morenorekin egongo gara Iratxo mendi taldetik datorrena. Iratxo mendi taldeak urtero bezala Txakanako ibilaldia antolatu dute. Aurtengoa 34. edizioa izango da eta aurtengo dirua Paris 365 jantoki solidariora bideratuko dute, eta honen inguruan hitz egingo dugu Manolorekin. Eta beste alde batetik, Patxi Ibizkarretekin egongo gara. Patxik Onbuaren itzala filma zuzendu du, eta gaur geltokin arratsaldeko 6:30 aurkezpena egingo du. Baina elkarrizketa hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukia ikustera. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1884ko apirilaren 2an, Jeanne Deroi kazetari feminista erradikal frantziarra hil zen Londresen. 1854ko Frantziako iraultzan lehen lerroan hartu zuen parte, eta Asanblada Nazionalera aurkeztu zen lehen emakumea izan zen, 1859an. Emakumeen borroka pribilegioak ezabatzeko borrokaren barnean ulertzen zuen. Urte batzuk geroago, 1965ko apirilaren 2an Buenos Airesen etaren aldeko pintaketak egin zituzten Espainiako kontsulatuan. Ez zen Argentinan etaren aldeko pintaketak azaltzen ziren lehen aldia. Aurreko urtean, udaran ere Asociación Patriótica Española lokaletan eta Espainiako enbaxadorearen agregatu militarren etxebizitzan egin zituzten. Horrez gain, ikurrina zeraman eta Euskadi eta Argentina hitzak idatziak zituen helikoptero batetik eta sinatutako esku orriak jaurti zituzten 100 parachut txikiarekin. Egun berean, baina 1969ko apirilaren 2an Pantera Beltzen alderdiko 21 militanteren aurkako sarekada egin zuten. Gerora frogatuko zenez, faltsuki lehergailuak eta polizia agenteen aurkako hilketak prestatzea egotzi zieten. Prozesu judizialean zehar hainbat erakundek dirua bildu zuten auzipetuei laguntzeko. Epaiketa luze baten amaieran guztiak errugabetu zituzten. Eta bukatzeko 1972ko apirilaren 2an Irlandako gaelikoz mintzo den Radio na Gaelsat irrati publikoaren uhinak lehen aldiz iritsi ziren irlandarren irratietara. Irlandako Errepublika eratu zenetik Irlandar gaelikoekiko kezka zabaldua egon arren, urte askotxo pasa ziren irratek kate hau sortu zuten arte. Errepasatu dezagun aste honetarako daukagun agenda. Gaur, asteazkena, alde batetik Euskarak Txantrean 75 urteotan egindako bidearen argi itzalak izeneko hitzaldia egingo dute Euskaldunon biltokin. Txantreak 75 urte bete ditu, eta ospakizun honen baitan biltokin hurrengo mahai-ingurua antolatu dute. Euskarak Txantrean 75 urteotan egindako bideren argi itzalak. Auzoan Euskarak izan duen bilakaera eta erronkak izango dituzte hizpide. Euskara bultzatu eta bere erabilera sustatzeko lanean aritu den jendearen eskutik. Arratsaldeko 7etan hasiko da saioa. Beste alde batetik, Mo Behi euskaldun baten memoriak erakusketa egongo da ikusgai Nafarroako liburutegi nagusian gaurtik aurrera. Karrikirik Pamiela argitaletxearekin eta Nafarroako liburutegiarekin batera, Mo Behi euskaldun baten memoriak liburuko ilustrazioarekin erakusketa antolatu du. Iruñeko Nafarroako liburutegian maiatzaren 10 bitarte dago ikusgai. Mok ez du behi makal bat izan nahi, ulertu egin nahi du bere mundua, balantzategi baserria eta haren inguruan gertatzen ari dena. Zergatik dago basoa begiz beteta, nor da Karral, 1936ko gerra ezaltzen bada bukatu? Gainera, Jon Mirandarekin dantzan izeneko zikloa hasi zuten astelehenean. Gaur, arratsaldeko 7etan, nor zen Jon Mirande izeneko solasaldia egingo dute ziklo honen baitan.
Aurten 100 urte beteko dira Jon Mirande idazlea jaio zenetik eta Iruñeko hizkuntza eskola ofizialak eta Karrikirrik elkarlanean Jon Miranderekin dantzan zikloa antolatu dute urte mugaren kontura. Ostegunean batetik berts hori finala bertso saioa egingo da Matalazen. Aurtengo saio bakoitzeko bikote irabazlea lehiatuko da finalean. Bertsori bikotekako bertso txapelketaren amaieran ostegunean izango da Matalazen arratsaldeko 7:00. Jarraian Zaldiko Maldikoko irakurle taldeak animalia domestikoak izango du aztergai. Esti Martinez idazle iruindarraren eleberria da animalia domestikoak. Bere lehen ipuin bilduma honen leku hurbilak eta giro intimoak erakusten dizkigu. Irakurleak erraz identifikatzeko modukoak, baina aldi berean ezazeinaren misterioa dutenak. Inork irekitzen ez duen ate baten ostean gordetzen den horren antzera. Zaldiko Maldikoko irakurle taldean izango da Martinez bere liburuaz solasean. Arratsaldeko 7:00 elkartean izango da saioa, Euskaldunon orori irekia. Ostiralean Tok eta Tatxers taldeen kontzertua egongo da Atarrabiako Totem aretoan. Tok taldeak Jainkoak hil eta zor kaleratu du berriki eta diskoaren aurkezpen biran Iruñean izango da laukotea. Tatxers taldearekin batera egongo dira Totemeko oholtzara, arratsaldeko 8:00. Larun batean Xendra taldearen kontzertua egongo da Uharteko kulturetxean. Xendra taldeak 2 diskoa kaleratu berri du eta Uharteko kulturetxean aurkeztuko dute kontzertuan. Arratsaldeko 8:00 izango da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Nafarroako biztanleriaren 73% euskararen sustapenaren alde dago. Nafarroako gobernuak eta euskaltzaindiak bultzatutako ikerketa baten arabera, 72,2% uste dute hizkuntza alderdikeriaz erabiltzea kaltegarria dela. 82,9% gaztelaniaren eta euskararen arteko tolerantziaren alde egiten du. 85% aberastasun kulturaltzat jotzen du. Argazki nagusian, zainzuriaren denboraldia atzo hasi zen ohiko dastaketarekin, oraingoan Aioko Julen Salvatierra etxaldean. Titularrean zainzuria berandu dator. Hori koloreko berrietan, alde batetik 2 hegaldi astero Tenerifera. Beste alde batetik Orfeoia Sagrada Familian. Jarraian Kantauri zinema aretoetara iristen da. Eskuineko berrietan batetik bere buruaz beste egindako 58 heriotza erregistratu ditu Nafarroak 2024an. Bestetik Susundegi 2 aste barru likidazioan sartuko da. Jarraian 73 urteko Etxauriko txirrindulari bat hilda bidegurutze batean harrapatuta. Gainera, emerituak Ayusoren mutil lagunaren abokatua fitxatzen du Rebila auzitara eramateko. Ondoren, NAN digital berria telefono mugikorretik erabili ahal izango da. Amaitzeko, Aresok hainbat klubek desio dutena, oraindik ez du kontratua luzatu. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroako adingabeen zentroetako langileek erasoak jasaten dituztela ohartarazi dute. Nafarroak bere sistema asearekin adingabe migratzaileen banaketa espero du. Argazki nagusian, Pepa Muñoz sukaldariak zainzuria erakutsi du Aion, finkaren jabea den Julen Salvatierra nekazariari bildutakoa. Titularrean zainzuria berandu dator, Aiok hartu zuen atzo lehen dastaketaren ekitaldia. Eskuineko berrietan, batetik Uxueko alkatearen enpresari esleitutako udal lanak ikertzen ari dira. Bestetik 73 urteko txirrindulari bat hilda Etxaurin auto batek harrapatuta. Jarraian, Elortz Baiararen alkalde den Sebastian Markoren hitzetan mozioa botereara iristeko modua delako egin dutela ulertzen dut. Goiko berrietan, alde batetik Iruñeak eta Tenerifek hegazkina estreinatuko dute. Beste alde batetik Orfeoiak Sagrada Familian abestuko du. Bukatzeko Inigo Martinez kasuaren gakoak. Gara egunkariaren titular nagusian Zubieta ondoko legezko kutsadurak mugak gaindituta.
Zubietako eraustegiaren inguruan jasotako hainbat laginek eta Parisen eta Harlingen kokatutako beste batzuek Diosienek eragindako kutsaduraren maila orokor eta arriskutsuak agerian utzi dituzte. Argazki nagusian atzoko Erreala eta Real Madrilen arteko partidaren une bat. Titularrean Errealarentzat azken saririk gabeko gau epikoa Madrilen. Realak beste balentria bat egin zuen Bernabeun kopako finalerdietarako itzulerako norgehiagokan, baina azken saririk gabe geratu zen. Oyarzabalek luzapena behartu zuen 82. Minutu batzuk erotuta eraman ondoren eta madrildarrek 1-3 lortu zuen. Rudigerrek aparteko denboran Donostiarren heroiltasuna lausotu zuen. Erdiko berrietan, goikoan irakasleak kanpaldia egin ondoren mobilizatu dira, greba dinamika batean. Behekoan, Bridgestonek 831 langileetatik 335 kaleratzeko mehatxua egin du. Goiko berrian, Arnaldo Otegik anbizio nazionala exigitu dio Aitor Estebani. Beheko berrietan, alde batetik alokairuaren batez besteko prezioak gorantz jarraitzen du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Beste alde batetik Osakidetzat Arartekoaren aurrekoan egindako kexak 70% gehitu dira. Jarraian 10 nafarretik 6 euskara sustatzearen alde daude. Amaitzeko Israelen gerra digitala gazatiar genozidioa egiteko. Berriaren titular nagusian, Bridgestonek Basauriko lantegiko 335 langile kaleratzeko asmoa du. Japoniako pneumatiko konpainiak erregulazio txosten bat aurkeztuko du. Enpresak ekoizpena asko apaldu dela argudiatu du langileen 40% botatzeko. Langileentzat ez ustekoa izan da eta grebara joko dute. Argazki nagusian, Alfredo Espinosa Oriberen seme Alfredo Espinosa Gómez oroigarria jasotzen du atzo. Titularrean, omenaldia egin diote frankistek hil zuten Alfredo Espinosa sailburuari. Alfredo Espinosa Oribe Eusko Jaurlaritzako osasun sailburua faxistek fusilatu zuten 1937an Gasteizko espetxean, Zarautzen preso hartu ondoren. Beheko argazkian manifestazioa atzo Bilbon. Titularrean, irakasleek borrokan jarraitu dute Eusko Jaurlaritzak negoziatzen ez badu. Honen eskuineko berrietan batetik Euskorporan sartu du EHUko hitz ikerketa zentroa, hasieran kanpoan utzi bazuten ere. Bestetik Nafarroako herritarren 73% euskara sustatzearen alde daude. Goiko argazkian Alireza Jasemi zinemagilea dugu. Honen arabera, Irango zineman ez da filmik errefuxiatuei buruz, horregatik erabaki genuen gaia jorratzea. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, Nafarroako biztanle gehienak 73% euskara sustatzearen aldekoak edo oso aldekoak direla ondorioztatu du ikerketa lan batek. Nafarroako biztanle gehienak euskara sustatzearen aldekoak edo oso aldekoak dira, eta 17% baino ez dute aurka. Xavier Erizek eta Carlos Pilchesek Eusko Irakaskuntzaren eta Nafarroko Gobernuko Memoria eta Bizikidetzarako, Kanpo Ekintzarako eta Euskarazko Departamentuaren arteko hitzarmenaren esparruan egindako ikerketa baten arabera. Hori da foru komunitateko errealitate soziolinguistikoa eta euskararen sustapenaren inguruan herritarren artean oihartzun handiena duten balioak hobeto ezagutzera bideratutako ikerketaren ondorio nagusia. Eskuineko berrietan, goikoan Mikel Palacios eta Nora Gonzalezen hitzetan, euskaraldiak norbanakoen eta kolektiboen hizkuntza ohiturak aldatzen ditu. Maiatzaren 15-tik 25-era antolatu den Euskaraldiaren 4. edizioan izena emateko epea irekita dago. Zein da zure hautua, ahobizi ala belarri prest. Behekoan Patxi Bizkerten hitzetan, Peio Mari Otaño ahazturan utzi dugun erreferente kulturat balta. Onburaren itzala, olerkari eta bertsolari zizurkildaren bizitza kontatzen duen filma zuzendu du Bizkertek. Apirilaren 2an emanen da geltokin. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala eta urtero bezala Iratxo Menditaldetik Manolo Moreno daukagu. Kaixo, zer moduz?
Ongi, urtero bezala, momentuz bintzat. Ongi. Eta urtero bezala ere Sakanako ibilaldia dator, ezta? 34. edizioa da urtengoa. Eta, kontatu iguzu pixkat zer da Sakanako ibilaldia. Ibilaldia betikoa da. Hiru ibilbide ditu. Luzea, motza eta txikia. Luzeak 54 kilometro. Irurtzundik Txurregira igotzen da. Txurregitik Handia parkean sartzen da, Euskal Herriko erdigunetik, San Donatore berinera igo, eta handik atzera egiten da 21 minutu, Uhartera jaitsi, Aralarra igo, handik Madotza Agiri barrena, oso leku politia da, eta Madoztik berriz ere gora, Larrazpil, eta Larrazpildik Goldaratza, Goldaraztik Latasara jaitsi, Trinitatera Ergara igo, Ergara Tontorrera ez, ermitaraino. Handik Irurtzuna, 54 kilometro, 55. Bide oso egiten bada, gu markatzen dugun bidea egiten bada, 55 eta gehiago dira. Baina jendeak, Uhartetik Aralarko zati hortan bereziki, ez du bide gu markatzen dugu betiko bidetik. Eta betiko bideak ematen ditu, bi urgunez, baina jendea moztu egiten du. Eta urtero ari gara gauza bera esaten, errespetatzeko bidea, gainera malda hori izorratzen ari gara. Izorratzen ez gu bakarri, baina jendeak mozten du eta gero urak etortzen dira eta... Ez dago bide bat? Bidea badago, eta oso politia da, baina zaldi bidea edo betiko bidea, baina jendeak guk hortik markatzen dugu, baina jendeak ez du hori erabiltzen. Baina esan nahi dut jendeak pasatzen tokitik, ez dago bide bat? Ez da, bideak egiten ari dira, eta zuloak eta... Hori osoa eginda, Uhartetik Aralarra kilometro bat jaia gehiago dago. Neurtu dugu hori eta horrela da. Baina jendeari orain ateratzen zaio 54 terdi, baina bidea moztu egiten duelako. Guk markatzen dugu betiko bidea eta eskatu ere bai hortik ibiltzeko. Hori luzea. Motzak 25 kilometro ditu, Irurtzundik abiatzen dago ere, Larraun ibai aldera jaisten gara, handik Etxeberri aldera, Etxeberriko Kanposantu aldetik bera egiten dugu, Etxeberritik pasatu, Lakturale Granjatik Maduzko errepidera ateratzen gara, handik Soro batzuen gainetik Itxasperri ondoraino, Santiago Itxasperri ondoraino. Hori ere esaten dugu, jendeari hori bizitatzeko. Ermita oso politia da, ermita erromaniko oso politia, baina egun hortan jendeak ez du betarik izaten gauzak ikusten aritzeko. Hortik Madotza igotzen da, han biak elkartzen dira luzea eta motza, jartzen dugu kontrola eta hornidura. Handik hau Madoztik Goldaratza jaisten da, Goldaraztik Latasara, han beste kontrol bat badago, Latasako frontoian, Trinitatera eta Irurtzuna jaitsi. Honek 25 kilometro ditu, 25 kilometro terdi eta 1800 metro inguruko desnibela. Eta azkenik txikiak beste norabide, kontrako norabidea egiten du. Hau lehenengo Trinitateko ermitara igotzen da, handik Latasara jaitsi, han badituzte hornitzeko kontrola, besteek bezala, handik Plazaolako bidean barrena, zati bat gero egiten dute arrantzaleen senda hartu, oso leku politia da, bi aizpeetako baten ondotik pasatu, eta errepidera eta Irurtzuna. Horrek 14 kilometro guztu dituela eta 700 metroko desnibela. Hori dira hiruak. Eta zergatik hasi zenuten Iratxo menditaldetik ibilaldia antolatzen? Ibilbidea hasieran ez genuen antolatzen, urtero egiten genuen, ez osoa guk egiten genuen. Irurtzundik atera lasai, goizeko 6ak aldera, gure bokatak eta zatoak eta hartuta, eta asmoa izaten zen San Donatora igotzea, Uhartera, Uhartetik Aralarra eta Aralartik jaisten ginen Larrazpildik Irurtzuna zuzen, Trinitatera igo gabe. Eta hor, lasai egiten genuen, eta kostako zitzaigun, 12-14 ordu. Eta gero jendea geroz eta gehiago zen, eta hasi ginen ustekabean antolatzen, eta kartelak egiten, eta berez sortu zen, ez genuen inolako asmorik. Egiten genuen.
baina Eta orain, ze helburu markatu dituzue? ze helburu azkeneko... Ze helburu sortu dira hor? Bai, sortu dira, bai. Orain 2 urte, 23an, etorri zitzaigun Otsoa de Oltza fundazioa, beraiek antolatzen zutela horrelako ibilaldi bat, fundaziorako dirua lortzeko, Nepalen badute eskola bat, bazuten eskola bat, eta hori berritzeko, eta gainera lurrikarak izan ziren, eta Iñaki Otsoa de Oltzak hori bizian galdu zuenez, bazituen harremanak nepaldarrekin, eta etorri ziren eskean, egiten zuten memorial bat, bizpahiru urte lehenagotik, baina beraiek gutxi zirela hori antolatzeko, eta gure ibilaldian txertazitekeen memoriala. Eta horrela zekinen, bera jarriko zutela zutena, beraiek adibidez patrozinatzaileak eta lortzen zituzten eta onak. Eta horrela zekinen, Sakanako ez dakizemagarren ibilaldia, Otsoa de Oltza ez dakizemagarren memoriala. Hori 23an, 6.000 euro lortu genituen eta oso pozik bat ziren. Hortik aurrera, federazioan erabaki genuen urtero Nafarroako martxaren baten antolatzaileak memorial hau ere egingo zuela, Otsoa de Oltza memoriala. Joan urtean Altsazukoek egin zuten, eta urten uste dut Etxaurikoek egingo dutela. Etxauri gainera lehenengo martxa antolatu behar du aurten, eta Otsoa de Oltza memoriala ere izango da. Eta joan zen urtean, Israelen erasoa, Gazaren kontrako erasoa hasi berria zen, eta erabaki genuen UNRWAri laguntzea. UNRWA da Nazio Batuen erakunde bat, Gazari laguntza emateko. Palestinarrei eta bereziki Gazako zerrendako jendeari. Osasungintza eta hezkuntza eta UNRWAri esker funtzionatu izan du, Israelek nahi izan duen arte, eta Israelek txikitzea erabaki zuen arte. Orduan, UNRWArentzat egin genuen alegina eta 8.000 euro, 8.000 euro lortu genuen. Eta zer moduz egin da balorazioa? Guk balorazio positiboa egin genuen. Zertan, diru hori premiazkoa zela argi genuen eta pozik gelditu ginen. Eta gainera bukatzeko egin genuen afari bat, menu musulmana edo marrokiara eta jendea bildu zen. Eguraldi txarra izan genuenez, gauza asko, opari asko, zozketatzen ditugun opari asko, banatu gabe gelditu ziren, eta horiekin beste zozketa bat egin genuen, eta lortu genituen beste 1.000 eta piko euro. Orduan, gauza oso ongi joan zen. Eta nola jaso zuten Urgualdetik? Nola, pozik, jala Nafarroako erakunde hori eta UNRWAko beste bat etorri ziren, horrelako txeke handi bat egin genuen, afari hortan, eta han eman genien, eta argazkiak egin, eta gustora. Eta aurten Paris 365 hautatu duzu, ezta? Zergatik? Zergatik, ez dakit. Beti urrunera, argi dugu zerbait solidarioa egin behar dugula, elkartasuna adierazteko, ez dakit, formatoa ere politia dela, eta jendeak onartzen du, eta partaideek esan izan digute, pozik daudela, aukeratutako helburu horiekin, eta urten, hurbilagoko zerbait. Eta Paris inmigrazioa geroz eta handiagoa da, behar gorrian bizi den jendea geroz eta handiagoa, eta gainera gure elkartekoren bat hor sartuta dago fundazioan. Zein da haien eginkizuna horrela modu laburrean? Paris 365 da herriak ematen dion izen herrikoia. Berez erakundea da Gizaki Herritar Fundazioa. 2009an sortu zen, Iruñan, egoera larrian zegoen jendeari, zaurgarriari laguntza emateko. Fundazio bat da, 700 bazkide ditu, eta horretaz gain ez dakizen bat voluntario. Eta horren eginkizun nagusia zein da, alde batetik Paris jantokia sortu zen lehenengo egitasmo bezala, eta jantoki horretan ematen dituzten datuen arabera,
pasatu dira 11.000 bezero, eta banatu dituzte 500.000 otordu, bazkari, gozari, afari. Euro bat eskatzen diete jatea joaten direnei. Horretaz gain badute despensa solidarioa. Horretan, supermerkatu bat bezala da. Helburua, beharrean haurrak eta dituzten familiei, asteroko saskia betetzea. 300 familia pasatzen dira saski hori betetzea, han biltzen den janariak eramaten dute denetatik, fruta eta barazkiak eta denetatik, eta dagoena eskaintzen zaie eta beraiek aukeratzen dute eta saskia betetzen dute. 25.000 saski edo bete dituztela. Gero, jantokira eta bestera joaten direnei, ematen zaie bale moduko bat, arropa eskuratu ahal izateko Paris dendan eta bar. Horretaz gain, badago harrera zerbitzu bat, hor gizarte laguntzaile pare bat aritzen dira, ara joaten direnei laguntza ze egoeratan dauden aztertzeko, eta Paris hortan sartzeko baldintza betetzen dituzten edo ez. Beraiek erabakitzen dute sartu edo ez. Aurten adibidez, bertan ari den batek esan dit, ez duela lan hori gehiago egin behar dena betea dagoelako. Orduan, ustutzen denean, hasiko dira berriz ere, familiak edo horiek hartatzen eta horiek zerbitzua eskaintzen. Etorkinak, magrebiarrak, Hego Amerikarrak asko, ama bakarrak, amak seme alaba pare batekin, aita non dagoen ez dakitenak, eta aitak paso egiten dutenak, eta horrelako. Hori da Paris 375. Eta nola hartu dute berria? Gustora hartu dute. Dirua behar dute, eta ez dakit, 6.000 euro edo eskuratzen baditu, ongi etorriak. Gainera, maiatzaren 10ean uste dut, egingo du afari bat, afari solidarioa, diru gehiago biltzeko, eta ibilaldian lortu duguna berai emateko, eta gainera jarriko dugu janariak eta dirua biltzeko horrelako egun bat, goizean. Eta iragarri dute zertara bideratuko duten dirua edo orokorrean fundazioa finantzatzeko? Fundazioak erabakitzen duena eta kit, hor gu ezkera sartzen. Ostiralean bertan, etorriko dira Irurtzungo kulturretxera hitzaldi bat ematea, beraien funtzionamendua eta beraien helburuak eta azaltzea. Eskoletara ere etorri nahi zuten, baina momentuz eskoletan garaitxarra dela eta ja kursuaren bukaeran edo pare bat hitzalditxo antolatzen ditugu. Primeran. Eta zuek ibilaldetik nondik ateratzen duzu dirua? Dortxalen salmentatik, gero ere izan duzu produktua saltzen dituzuela, ez? Dirua, diru iturri nagusia inskripzioa da, inskripzio txartela. Inskripzio txartela aurten 18 euro da. 18 euro, luzean, motzean, eta txikian berriz baditugu 16 euro, gutxiago jaten dutelako kontrol batetik besterik ez dira pasatzen, eta 14 urtetik berako 18 euro edo horrelako zerbait. Hori da, diru iturri nagusia. Baina baditugu patrozinatzaileak, elikagaiak ematen dizkigutenak, alea adibidez, horrek olo poltsak ematen dizkigu, lakturalek, gazta, jogurrak, esnea, zer gehiago, banketxeren batek rural kutxa 600 euro edo ezak izan bat emango dizkigu, gero opari hori banatzeko poltsa batzuk, laboralak beste 500-600 eta gero motxila txiki batzuk. Gero baditugu afari eta bazkari bonoak ematen dituztenak, bertako hotela, Plazaola hotela, Matxain jatetxeak ere eman dizkigu 300 euro eta horiekin etxean zerbait gelditzeko bono moduan edo banatu nahiko genuke erdia gutxienez, eta gero horiek zozketatu egiten ditugu. Bizizter esan dut, nor gehiago.
oreka, masaiak, horiek dira garrantzitsuenak, gero... Eta gero, udalekin, ez dakit elkarlana egiten duzu ere? Bai. Gero komunikabideek ere propaganda eta merkeziago eskaintzen digute beti. Gara opari batzuk ematen dizkigu, opari txiki batzuk, baina gerozta gutxiago horiek ere bukatzen ari dira. Eta guztia antolatzeko zenbat denbora gutxi gora bera egoten zarete? Urtearekin batera hasten gara. Jontzen urtean berandu zegoaz ginen eta gaizki bile ginen. Eta urten urtarrilean ja hasi ginen. Gutxi gara, hortan aritzen garenak. 4 nire adintzukoak eta beste 2 gazteagoak, 50-40 urte ingurukoak. Eta gutxi gara, eta hor arazoa da ez dagoela erreleborik. Ez dagoela erreleborik. 2 horiek sartu ziren, joan urtean beste neska bat ere izan genuen, baina aurten oposaketak eta ez dakiz zer. Eta SOS deialdia egin dugu, eta badirudi bizpahiru neska mutilek atzera egiten dut. Ez dakiz zergatik, baina neskak gehiago dira zentzu honean muturra sartzeko prest egoten direnak, eta 3 behintzat eman dute izena. Ja, hasi dira, atzo izan ziren lehenengo bileran, eta ja datorren urterako serio hartzen duten, eta gu erretiratzeko, badela garaia. Eta neska hauek menditaldekoak dira, edo orokorrean irurtzekoak? Iratxo elkartekoak, bai, menditaldekoa, edo denak ez, baina denak ez kera iratxo elkartekoak, gehiena bai. Batemak kanpokoa ere bada. Menditaldekoa, gaur gazteek mendian asko ibiltzen dira, baina ibiltzen dira antolatu, bai, libreki, bai. Eta egun horretarako, bueno, ezakit segunetan izango den, ibilaldia? 26an, aprilaren 26an. Eta egun horretan, noiz hasiko da, ezakit taldeka egiteko prestatu duzue, banaka... Hor, zerrenda jarria dago, voluntarioak lortzeko. 100 bat edo behar izaten ditugu, dena ongi moldatzeko. Eta ez dakit, aurten ja baditugu 8 edo 10 bat baja, eta hori nahiko jendea izaten da. Orain arte ez dugu arazorik izan, baina dakit, bat gaixo dagoela, beste ez dakit zer, eta aste santu ondorengo aste hori da, eta ez da oso ona izaten, baina momentuz moldatzen gara, eta uste dut moldatuko garela. Eta horiek batzordeak egiten ditugu, batzuk irterak eta irtera kontroletan, txartelak banatzen, helmugan ere gauza bera egiten, beste batzuk oparien zozketaz, opariak antolatzea, zozketa egitea, horiek denak banatzeaz. Hor, helmugan izaten ditugu 3 mai. Sarrerako kontrola, hor dena kontrolatzen dute, bukatu dutena, kontroletatik pasatu den, beste batzuk opariak eta banatzeko, eta kamiseta ere urtero banatzen dugu. Eta beste batean, bukaeran ematen ditugu janariak eta banatzeko. Bere kontroletan egoten diren gauza guztiak egoten dira, txokolateak eta jogurrak eta fruta, eta horretaz gain, banatzen ditugu tortilla, patata tortilla, zatiak eta joan zen urtean txistorra. Aurten ez dakit pentsatu dugu aldatzea. Txorizoa sagardotan ematea. Agian prestatzeko errazagoa da eta bero izateko errazagoa. Eta jendeak usteena gainera jartzen dugu kupel bat, sagardo kupel bat, eta jendeak nahi duena pasatu gabe, baina hartzen du. Eta hori izango da bukaeran, ez? Hori bukaeran, bai. Eta bolondrez moduan aritzeko zer egin behar da, non apuntatu da? Izena emana Iratxo elkartean badugu zerrenda bat jarria. Gero WhatsApp bidez ere badago talde bat, ez dakiz izen honek gauzaiek ez dut gehiagi ulertzen. Eta urteroko kolaboratzaileak hor kontrolatuta ditugu eta hori laguntza zuzenean eskatzen zaie. Iratxo elkartearen bidez ere bai, webgunearen bidez ere bai. Sare sozialetan ere Instagram eta Facebook eta horietan ere aritzen gara eta laguntza eskatzen dugu. Talde asko dira hor, egin beharreko lanak asko dira, orain adibidez. Aurten atzeratuak dabiltza, baina bide garbiketa ere egin behar da. Sasiak
sasiek ez dute barkatzen, eta behin muturra mozten ez bazaie, bidea berehala estali egiten dituzte. Joan zen urtean, udazkenean, euri asko bota zuen arratsalde batez, bideak izorratuta daude, ez dakit nola iritsiko garen edo nola ibiliko garen lehenengo kontrolera iristeko adibidez. Pista erdia eraman zuela esan zuten, ez dakit, tratorrak edo. Eta joan zen urtean, hori ere bai, eguraldi txarra badago, aurten erabaki dugu, San Donatora ez igotzea. San Donatora egiten da igo Euskal Herriko hori handian, Euskal Herriko erdigunetik pasatu, eta ermitaraino badago ez dakiz zenbat, kilometro terdiko igoera izango da, 200 metroko desnibela, eta handi berez atzera egin beharra uharteko atakatik jaisteko. Eguraldi txarra baldin badago, jarriko dugu ataka horren parean katxarro handi bat, Land Rover bat edo todoterreno horietako bat, eta jendeari esan, bera, San Donatora igo gabe. San Donaton hotza handia egiten dolako ikaragarria, eta hor ekaitza sortzen bada. Kontrola ez. Bai, kontrola hangoa ez dugu egingo. Han ermitan sartuta, ermita ondoan kontrola egin daiteke eta sinatu eta kontrola behan egingo dute. Arriskugarria da lekua, eguraldi txarra baldin badago. Urte batez, egunean bertan ez, bezperan izan zen sekulako ekaitza, eta kontrolera goizeko 8:00 iritsi zirenean, ermitaren inguruan, aurkitu zituzten 8 be hilda. Tximista jo eta hilda. Ekaitz hori gertatzen da guan, ibilaldian, bueltaka gabiltzanean eta zer. Ja, bai. Orduan, Eta jendea, ezakit hainbeste desnibelerako prestatua doa. Jendea prestatua doa, eta gero ez da prestatuagoa, eta da ez dira ibiltaria, gu ibiltzen ginen bezala, eseri eta lasai gozaldu eta zatoa ongi dantzatu, eta ez, orain jendea korrika ibiltzen da, eta lasterka egin nahi du bilaldia. Eta aurten, ez dakit, 10 orduan egin badu, ja hurrengoan 10 minutu gutxiagoan egiten dudan. Jendea korrika egin nahi du. Eta horrek ere baldintzatzen gaitu, kontrolak beti aurreratu egin behar izaten du, kontrola irekitzeko ordua beti aurreratzen aritzen gara. Askotan esan du ez, kontrolean ordu hau jarri dugu, ordu hori iritsi arte ez dugu sinatuko, ez dugu txartela hartuko. Jendeari berdin zaio, bera han egoten dira, eta jendeak ongi hartzen du, ez kontrolak ez aurreratzea edo kontrolak lehenago ez irekitze hori ulertzen dute. Ibilaldi bada, ez da lasterketa bat, ez da. Bai, ulertu behar. Baina agian, eta ni proposatu dut pare bat aldiz, zergatik ez ditugu biak egiten. Zergatik orain lasterketa eta ibilaldia. Kontrol berberak ditugu. Gainera jendeak eskatzen badu, ez? Bai, jendeak eskatzen du. Ez du eskatzen, baina. Ranin sukar hori. Luze hori batzuk egiten dute, 9 orduan edo astakeri bada. Astakeri bat, hori normal egiteko, 5 kilometro orduko eginda, behar dituzu 12 ordu. Eta behar dira. Neuk 11 orduan behin egin izan dut, baina laizterka, ez zinezkoa da, bestela, egiten dute. Eta inskripzioa egiteko, apuntatu behar da Bolondrez izateko modu berean? Ez, inskripzioa egiteko ja ofiziala da. Zirkuituaren bidez, aplikazioaren bidez egiten, zirkuitua.comen bidez egiten ditugu. Eta horra iriz daiteke Iratxoko webunetik, iratxoelkartea.cometik, edo bestela zuzenean zirkuitua 25 sartu eta han egiten da. Inskripzio horrian dago, inskribatu, arkaz batekin han sartu eta baldintza betetzen dira, eta ordainketa eta dena. Eta atzo irekitzen, inskripzio izena emateko eguna, eta atzo bertan, ez dakit, 58, ja izena eman zuten, asko da. Asko da, ez dakit, ja. Guk 1.200 kamiseta eskatu ditugu, hortik gora, 1.000, horietatik, voluntarioentzat, voluntario ematen dugu kamiseta bana, patrozinatzaileei, denei,
Eta geratuko zaizkigu 1.200 bat, eta horiek nahikoa dira. Joan zen urtean, euraldi txarra zela eta jende askok utz egin zuen, ez ziren abiatu. 150, 180 inguru ez zuten parte hartu. Horregatik sobratu ziren opari asko, sobratu ziren kamisetak. Sobratutako kamisetak batzuk aurten zozketatuko ditugu, eta beste batzuk jala Nafarroari emango dizkigu Palestina aldera bidaltzeko, ez dakit 150 bat edo horiek. Eta EPEA noiz itxiko da? 23an uste du dela. Lehen egunean bertan ere egiten genituen inskripzioak, baina jendeak egiten zuena, nik ere egingo nuke. Itxoin ze eguraldi izango den, eta eguraldi hona bada joango naiz, izena emango du, eta kitxo. Gainera prezio berean. Bai. Eta gero zuentzako hori gaizki. 23an itxiko dugu. Arazoak dituztenentzat arratsalde bat jarriko dugu Iratxon bertan, zuzenean egiteko inskripzioa, eta bestela egunean ja ezin da, egunean txartelak banatu eta euraldi hona baldin badago, aurrera bestela, ez dugu sekulan egin izan, baina bertan bera usteko eskubidea ere badugu. Primeran, ja bukatzeko kartela ekarri duzu. Kartela ekarri dut, bai. Erakutsiko duzu. Eta gaur bertan iritsi zaigu inprentatik. Eta hemen ageri da gure maskota, Mendi. Eta sakanako 34. ibilaldia, eta hemen aurten laguntza eskainiko digun Paris 365 erakundearen logoa. Formatua antzekoa da, ez? Bai, joan zen urtekoaren oso antzekoa da. Hemen sartu dituzte beste irudi hauek, baina pertsonai nagusia hori da. Datorren urtean agian ez dakit, honekin segitu edo pentsatuko dugu ze egin, baina nahu. Bueno. Kamisetak aurten bai, txuriak izango dira, hori aurrera dezakegu. Primeran, ja bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, jendeari zerbait esan. Bai, joan zen urtean, euraldiagatik, euraldi txarra zela eta helmuga enparantzan bakarrik egin beharrean, enparantza baditu portxe batzuk, eta horien inguruan babestuta egoten gara. Eraman genuen sagardoa eta jatekoak eta eraman genituen barazkigunea edo deitzen dugu leku estaldi batea. Baina ikusi genuen hausten zela, giroa hausten zela, gainera barazkigune hori oso leku hotza da. Alde guztiaz da gaizea sartzen zaio, eta aurten txarra baldin badago, erabaki guenen eskoletako frontoira joatea. Eta dena han egitea. Badakigu herriko giroa galtzen dela, baina joan zen urteko esperientzia etzen ona izan. Jendeak alde egiten zuen barazkigunetik, baina bere ala ez jan, ez edan, ez egon, eta hori. Primeran, Manolo, mila esker beti bezala, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta zer moz joaten den 34. ibilaldia. Eta datorren urterako besteren bat etortzen den nire ordez. Ikusiko dugu erreleboa dagoen. Ja, bai, beste aurpegi berri bat. Saiatuko naiz, Primeran. Ondo segi. Baita zuek ere. Agur. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena ikusiko dugu orain. Gaur, asteazkena, hodeiak eta ostarteak tartekatu dira goizean. Arratsaldean berriz, hodeiak ugarituz eta ezegonkortasuna areagotuko da. Haizea hegoaldetik sartuko da eta arratsalde gaur partean hego-ekialdetik finkatu eta zakartu egingo da. Temperatura jaitsi egingo da batez ere barnealdean eta hegoaldean. Beroenak ez baitira 15 gradutik gorakoak izango. Kostaldetik gertu 18 graduren bueltan errendituko da temperatura eta jaitsiera ez da horren beste nabarituko. Zeruan hodeiak ugarituz joango dira orduek aurrera egin ahala eta gainera arratsaldetik aurrera zaparradak iritsiko dira hegoaldetik, bereziki Nafarroan eta Araban.
Kostaldera arratsalde gau partean iritsiko dira zaparradak. Trumoi ekaitzak bota ditzake batez ere Araban eta Nafarroan. Ostegunean giro motel samarra izango dugu eta noizean behin zaparradak botako ditu. Gainera haizeak traba egingo du. Euri gehien Araban eta Nafarroan egingo du, bertan zaparradak sarri botako ditu, bereziki eguerdi aldera eta arratsaldean. Gainontzeko tokietan zaparradak tartekatuagoak izango dira eta baliteke hainbat tokitan ateri eustea. Hego-ekialdeko haizeak zakar joko du eta temperatura maksimoetan ez dugu aldaketa handirik espero. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Patxi Bizkertekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Bueno, Onbuaren itzala filma sortu duzu, ezta? Eta gaur geltokin proiektatuko da. Bai, hala da, kosta zaigu. Baina azkenean lortu dugu. Ja tauletara, jendea eskaintzeko moduan egotea, filma. 14 urte ondoren. Eta, zertan datza Onbuaren itzala? Onbuaren itzala da biopik antzeko historitxo bat, oinarri dago, Pello Mari Otaño, bertsolari poeta haundila, zizurkildarra, haren azken 20 urteak jorratzen duen filma bada. Guk 33 urtekin hartzen dugu Otaño, Amerikako panpetan, gaixorik eta bigarren bideitikan Euskal Herrira itzuli horretik. Eta horrazi eta bere azken arnazaraino eramango gaitu filmak. Otañoren azken 20 urte horiek, urte oso emankorrak izan ziren gainera, bere egitzan eta hoien bitartez, nolapait ezagunaraztea eman gizona zertik nahiko asturako zuloan egon da guain arte, gizona eta ez du horrelakorik merezi, horrelako sortzaile handi batek. Orduan hori izan da nire asmoa, asturako zulo beltzotatik ateratzea eta gaurko belaunaldi berriei eskaintzea bere bizitza eta egitza paregabea. Eta zein da pixkat garai hartako testu ingurua? Kontestua da, bera lehen aldiz alde egiten duenean Argentinara 18 urtekin alde egiten du. Joaten da, zertik bera liberala da, eta karlisten inguruan edo bizitzen da, hasi zurkiltzen karlisten menpe. Orduan 18 urtekin zeukan arriskua, soldao eskara o gerrara eramateko arriskua zeukan. Eta horregaitik alde egin zuen lehen bizikoz. Handikan, urrengo urtean, 1876an, gerra bukatu zen, foruan desagertu zien, erabate abolizio forala egin zen, orduan, eta bera itzuli zen, handikan gutxira itzuli zen, lehen bidai horretatik, ez zen bere bila ez zeuden inor, liberalek irabazi zuten gerra hura, eta menperatuak izan ziren, orduan itzuli zen lasaiki onuntza. Baina ez zuen nolapait bere bizimoduare ondo ateratzen, edo beti zailtasunak izan zituen, eta, orduan erabakitzen du berriro Amerikako panpetara joatea. Eta beak dio gaineak kanta batean, Amerikara noa neure borondatez, aspertu naizelako hemengo zuertez. Orduan hemengo zuertia ez jaio nolapait ondo ateratzen, eta uten da berriro. Eta horrengoan, bidai luzea izango da. Zerte, 10 urtetik gora egingo ditu Amerikako panpetan. Han egiten du lana, denetari gautxo baten moduan, alambre jartzen, albaitari bezala ere bai, kontu zen, lanbide askokin, ibili zen. Mino, 33 urte ditu, ja mutiltzar ere sentitzen du, bere burua 33 urtekin, eta Txina dauka beti buruan, Txina gautxoen hizkuntzan emakumea da, eta gaixori dago, eta orduan erabakitzen du itzultzea, berriro Euskal Herrira. Itzultzen da Euskal Herrira, ezagutzen du Madalen, hasten da familia bat osatzen berarekin,
Baina, bueno, hasten da ere Lorejokoetan eta parte hartzen eta pixka bere lekua bilatzen letren inguruan eta bertsio gintzan eta horrela. Baina, bueno, estarri txarrekoa zan, asmatikoa zan bera, eta orduan etzan plaza gizona, etzan gai plazetan edo zagarrotegietan keaiekin eta kantatzeko mikrofonik gabe eta horrela. Eta orduan horrek eraman zio nolapait bertsio paperak sortzea. Eta bertsio paperagatik izan zen oso ezaguna. Eta baita ere parte hartu zuen Lorejokoetan, toitoko batzuk irabazi ere baita. Bueno, bere lekua bilatzen baiten letren mundu, letren inguru horretan. Baina, iristen da momentu bat, ja hiru seme dauzka, iristen da momentu bat ezin duela ere aurrera atera bere bizi modua Euskal Herrian. Lanpostu bat eskaini zioten diputazioan, pixka bertsoak biltzeko eta horrelako pixka txukuntzeko eta horrela, eta ukatu intzioten. Beak dioenez, diputatu karlista ukatu zioten botua liberala zelako. Liberalak berriz, zantzioten, pues bueno, ez zelako ere oso apalegia zela, euren ustetan, liberalen ustetan. Orduan, erabakitzen du nolapait, hemen bizimodu ezin atera, eta ezagutzen zuen ondo Pampa eta hori, eta Ameriketara jutea berriro, oraingoan emigrante ekonomiko gisa, juten da. Orduan, azkeneko bertsoan, txirritari entzuten dion bertsoan, Pasaiako portuan, kantatzen du. Ez noa borondatez beharrak narama. Zer diferentzia ez, aurreko bidaekin. Esaten duan ian Amerikara noa neure borondatez. Oraingoan esaten du, ez noa borondatez beharrak narama. Eta, bueno, Argentinan egingo da, bueno, lehendikan ja ondila baldin bazen bertsolari bezala eta autore bezala, Argentinan emango ditu bere urte emankorrenak, hor idazten ditu bertso zoragarriak, opera batzuk ere idazten ditu, eta gixio ere eratxiko nuke zeren, bueno, oraindik Euskal Herrian igual 20 bat urte behar zien euskerazko klaseek ematen hasteko, pues bera hasi zan, Argentinan mila bederatzien urte iruan, hasi zan diasporako seme-alabei euskara akusten. Eta horretarako, ez zeon metodologiarik, ez zeon materialik euskerako klaseek emateko, eta bere kabuz, bere buruz, sortu zuen nolako metodologi bat, sistema bat, bueno, gramatika bat, eta euskarazko klaseek emateko. Izugarrizko aitzindari izan da beti Pello Mariotaino. Oso modernoa, bertsoan, modernoa bere euskeran, aipatzekotan ez, adibidez, hor bertso bate azaltzen da gure filman, eta 3 puntoko bertsoa da, hilez erabiltzen du azken rima. 3ak hilez, baina bakoitzak esan nahi ezberdinarekin. Adibidez, hilabeteari egiten dio batek, bestiak egiten dio zeari, buruko hilari, eta azkenekoak egiten du esan naia eriotzari. Olako berezia zen modernoa bere hizkuntzan. Adibidez, beste eredu bat jartzea gaitikan, bekin hasi, adibidez, esaldi guztiak, hitz guztiak, be hizkiak inhazi, eta zetarekin bukatu. Hitz guztiak, bekin hasi, zetarekin bukatu. Olako altxorrak utzi digu Otañok eta merezi du bere nolapait rekuperatzea bere egitza eta bizitza belaunaldi berrientzako. Hori izan da gehien bat mugitu nauena, ez? Otaño berpistea gaurko belaunaldi berriei. Izan zen hasiera, noiz bururatu zitzaizun honen inguruan filman bat egitea eta nolakoa izan zen hasierako prozesu hori? Bueno, honekin hasi nintzen zeran 2010an ospatzen zen Otaño hiltzeneko lehen mendeurrena. Zizurkileen batez ere egin ziren olako ekitaldi batzuk.
Eta aitako bat grabatu zuen Euskal Telebistatik nik Galizian bizitzen nintzen garai hartan, baina nik ikusteko aukera izan nuen. Eta orduan jabetu nintzen, ze pena ez olako zorzaila handi bat, asturako zulo beltza hortan erori egotea, eta hain reperkusio gutxi gaur egun gure izatean. Osea, jende gutxi daki, ez bada espazea bersotan agitua, edo birtxo gintzan mugitzen jende horitakoa, inork ez daki nordan, Pello Mariotaino. Eta horrek izugarrizko amurra zilua, eta dena ematen zian. Horra esan nuen, nizin egilea nahi zenez, eketik ez, zer prestatu Otainori buruz, filma bat, adibidez. Gaina ez da inoiz egin, bertsolari baten inguruan filma bat, fiziozko histori bat. Adibidez, Marrazki Bizudunetan bai, egin dugu, Koldo Izagirrek idatzi dituen, gidoi batzuk, Laskao Txiki, eta Perra Mamesketarra, eta, Marrazki Bizudunetan. Baina fiziozko zinean ez da egin horrelakorik, eta zozear egin behar da horretarako. Eta orduan horraz eginen bueltak ematen, eta Koldo laguna du, eta Koldorekin nintzatu nintzen, eta urrengo urtean jabagen nuen zirriborro bat, gidoi zirriborro bat. Eta horrekin hasi ginen, atez-ate. Nire asmoa etzan garai hartan filma ekoiztean, nik ekoiztea edo nik zuzentzea. Nire ideia zen, izategotan bakarra zen, Otaino gorpuztea, hoxe bai, hori bai nahi nuen, Otaino eren azalean zen. Baina, horraz eginen atejok. Ekoiztetxe. Eta geixenak, ginen leku geixenetan, ez zuten ideiek ere nor zan Pello Mariotaino. Hola, zerura begiratzen zuten, haber inspirazio bila edo, haber etortzen zailan inspirazioa nor izango otezan gizon hori. Eta, inorri etzion interesatzen. Aspertu nintzen, behatzi urte pasazien horrela, 2020an geunden, pandemian sartzeko bispero horietan, eta orduan erabaki nuen neronek ingo nuela, neronek ekoizteko nuela, nik Galizan bizitzen nintzen garaian sortu nuen zera bat, ekoiztetxe txiki bat, Eguzki Art Zinema. Horrekin egingo nuela, eta gainera egingo nuela auzolanean. Zerti gogora, burura etorri zitzeran, bere zinta 1978an, Nestor Basterretxea eta Fernando Larruker egin zuten filma zoragarri da, Amalur filma. Eta orduan, haiek gai izan bazien frankismo garaiara dago pelikula edar bat egiteko, ni zergaitik ez, orain, horrelako Otainori buruzko filma bat egin. Eta haiek nolapait, dirua bildu berzandu zuten laguntza ofiziarik eta horrelako hori ezer, orduan, auzolanean nolapait bildu zuten dirua. Eta gero gogoratu nintzen ere, bazuela izugarrizko lotura Otaino bere auzolanarekin. Zertila txikitanik, harira eko bentadibez auzolanean egindako eraikina izan zen, gero bere lehen liburu argitaratzeko ere auzolanean egin zen, nolapait, guk orain egin dugun bezala sarrerak aurrez alduz, sarrera bornoak finantzatzeko aurrez alduz, garai hartan Iraola editoriak egin zuena lehen gauza izan zen, liburuaren erosleak aurkitu. Aurretikan erosleak aurkitu. Nahiko dirua jaso zuenean, orduan egin zuen edizioa. Bere lehen bertso bildu marritaratzen. Zerbait izenek. Bero behan duzio, azken bidaia iteko era Argentinara, 5 tikerosi behar, 3 seme, Andrea, Bea, 5 tike, baporea Argentinara guteko, eta Patrikan zuloi besteik ez. Orduan, diru hori biltzeko ere, Union Artesanako lagunen bitartez, suskrizio bat edo antolatu zuten Donostian. Donosti eta Donosti inguruan. Eta horri esker lortu zituzten 800 pesetan. Eta horrekin, joan izan zuen Argentinara, azken bidea hori egitea. Horren esan nuen, hiru auzolan ondo atera badie Otainoren bizitza eta berakin lotu bat zienak, zergetik ez laugarren bat onbuaren itzala ekartzeko Euskal Herrira.
Eta hala izan da, eta azkenian, auzolanean hasi ginen, 2020an urrian hasi ginen, genuen aurkezpen nazionala zizurkilean bere jaioterrian urriaren 8an, eta azaroaren, hogeita lauko azaroaren hogeita marrian, zizurkilean bertan, aurkeztu genuen ja, filma bukatu da. Osea, lau urten, aurreko 9 urte harrikara botiak izan ziren, eta 4 urten gauzatu dugu filma. Auzolanei esker, auzolankidei esker. Osea, bidaia, posina egin dago bidaiakin. Eta azkenean... Baina barkatu datu. Egia da, azkenean, ernizela gai izan, Otainoren gorpuztan sartzeko. Baina horretarako aktore eder bat aukeratu dut, Joseba Usabiaga, eta oso posinago beakitako lanarekin. Hori justo galdetu behar nizun, lortu zenuen azkenean. Eta non grabatu zen filma? Nola? Non grabatu genuen parkatu. Bai, filma Argentinan grabatua dago, zati handi bat, zati desente, gutxienez Pampako irudiak, eta ungua, eta sekuentzia horri guziak, eszenario naturaletan, Argentinan grabatu dago, batez ere, Pehuajoko pedania edo municipalidadian handago egina, Pehuajo. Hori dago Buenos Airesko provintzian Pehuajo hori. Eta bertako pedania batean, Guanako izeneko pedania batean. Horrea juntzan, azken 3. bidai hori egin zuenian Otaino, horrea juntzan bizitzea, Pehuajo realin bizi. Eta hor grabatu genuen bertan. Eta gero, barruko sekuentziak, Argentinako bere etxea eta Laura bateko egoitza eta horrelakoak egin ditugu hemen Euskal Herrian. Gehien bat Nafarroan grabatu ditugu, bere etxea eta Labaskoniako bulegoak eta horrelako gauzak Nafarroan egin ditugu. Uterga, Zirauki eta inguru horietan, Lizarran ere egin dugu imprenta bat, Donostian zegoen imprenta bat, eta gero noski Zizurkilen bertan ere grabatu dugu, eta baita ere Pasaian, noski Despedida eta beste zehozer ere grabatu genuen, eta Hondarrabilan. Eta bera bidazoa, eta hori izan die lokalizazio guztiak. Oso leku gutxitan grabatu dugu, baina lokalizazio politiak lortu ditugu, ederrak eta garaituak, gainera, etxeak eta altzairuak eta horrek nolapait ere asko erresti dugu galana, diru aldetikan, ez? Zertik dugu alokatu izan behar, trasto guztiako eiak eta altzairuak eta, orduan sorte pixka izan dugu horretaz, ondo lokalizatu dugu eta, horrek ere, balorean jartzekoa da, horiek ere auzolanai esker, lortu dugu hori guztia. Eta zer paper dauka euskal kulturak film honetan? Hombre, euskal kulturaren referente nagusientakoa, bera, pertsonaia bera, Otaino, dudarik gabe. Nik konparatego bat egiten dut, Otaino eta Jorge Oteizarekin adibidez, ez? Garaiak ere antzeko izan ziren. Otainoren garaiak eta Jorge Oteiza bizitakoak. Naiz eta 60 urteko difentzia otarte izan, bat bestengandik. Baina, Otaino bizitu zan egoera, izan batez ere, behak 19 urtekin, forui gabe, gatu zen Euskal Herria, azken astarnak, aurretilak endua zian geixena. Orduan, herri hau gatu zen kargora, gazteek ezilorako bidean, behartuak, Amerikak egitea behartuak, en masa zuten zien Euskal Herriko gazteak. Antzeko, eta, egoera hortan, tokatu zion oneri, bere egitza guztia eitea. Eta Jorge Oteizari berriz, izan zen referente kultural gure herrian, 50 hamarkadoietan, kuskentan denatea eta ondoren, izan zen referente kulturala. Orduan Otaino, bere garaian, pixka paper hori jokatu zuen.
referente kulturala izan zen Euskal Herrian. Amerikatik, baina izugarrizko erlazioa zeukan hemengo jendikin. Batez ere azken 12 urte hauetan, 12 urte horietan, 98 egin zuen, 1998an azken bidaia juntzanian, urtarrilan Ameriketara, azken 12 urte horietan izugarrizko, nola esaten duen, harremana izan zuen kartaz, guztia kartaz, hemengo intelektual gehienekin eta jende izagunekin. Eta karta guzti horiek gaina euskaraz ez, bertsotan itzen zituen, inoiz ez duen prosa erabiltzen, beti bertsotan idazten zituen karta guztiak. Orduan, erreferente, ingurtu zen, erreferente kulturala garai hartekoa, Jorge Oteiza, bihurtu zen bezala, 50-60 horietan, izan zen erreferente kultural bat. Oso importantia, nire izango nuke, garrantzitsuena, seguruski. Eta landa eremuaren garrantzia zein da film honetan? Nola? Barkatu nien bezko nahiko gornjof belarritik eta ez dizut ondo ulertzen. Landa eremuaren garrantzia zein da herriarena? Egia. Herria. Osea, landa eremuaren garrantzia. Herriaren eremua film honetan. Bueno, eske herrigintzan sortutako histori bat hau. Hau auzolankidei gabe, proiektu hau ezin izango zen aurrera eraman. Orduan, herriak parte hartu du, era bat osoz, bai sarrera gerosiz, bai adibidez, ez sarrera erosiz bakarrik, dirua jarriz bakarrik, baizik eta bestelako laguntza asko ematen, atrezioko piezak, jantziak, arropak, adibidez, guk erabiltzen ditugu 200 da gehiago figurante, eta figurante horiek gehixenak etxetik eraman dute bere arropa. Ez dugu alokatu izan behar hori. Orduan, dena izan da herrigintzan. Filman jaten dugun gazta, intxaurrak, piezak, ikusten dien pieza zarrak, atrezoak, guztiak, herriak eskeniteko piezak izan dira. Ezerre, kobratu gabe, etxeak, lokalizazioak, dena. Film hau, espazan herrigintzan egin, ezin jateke izketan egongo, zertik filma etzan isizutuko. Orduan, hoiei esker, herrigintzan inda eta herritarrei esker. Horregaitikan, rotula handi bat daukagu, hasierako titulo kredituetan, eta auzolankideak. Daukate pisu handia hor, auzolankideak horrela jartzen dugu. Auzolankideak dira herritarrak, lagundu dikutenak. Edabideak ere bai, noski gurekin ondiek. Zeu bezala, baiaretako aldizkari txikiak, prensa handiak guare bai, telebistak, eta irratiak, hori izan da. Horrek lagundu digu. Horrek nolapait mezua zabaltzen lagundu digu, eta mezua zabaltzeekin betzia nolapait ere kutsadura bezala ere bai. Udaletxea bat kutsatzen da, bestiare bai, eta horrela, zarean sartu ditugu, 100 gora udaletxe. Auzolaren zarean, eskola ikastolak, elkarteak, zeak, hoiei dezker, espazan horrela izanen, filme honetaz hitz egiten egongo momentu honetan. Bueno, eskerrak hala izan dela eta aurrera eraman ahal izan duzuela. Eta gaur aurkezpena eguna duzue, baina aurretikan ere aurkeztu izan duzue filma, ezta? Non egon zarete? Bai, hasi ginen zizukien, behar zan bizela, bere jaioterrian. Eta ordu eskioztik, ja egon geha, lurralde guztietan, iparraldean oraindik ez geha, baina beste Ego Euskal Herriko lurralde guztietan bai egon geha. Eta egin ditugu ja, gaur dela, 23. emanaldia. Hasi ginen azaroaren 30.
zizurkilen, eta ordu ezkeo, guain arte, 32, eta gaurkoakin 33 izango dira. Bai, azkenekoa, egin nuen zora luze, iazko igandea, lehengo igandea. Eta zer modu sartu jendeak, zer modu zarrera? Ba, kontuan izanik filma nahiko luzea dela, asko mozte dut, gauz asko kendu ditut, baina ala eta guziz, izin gehiago kendu, eta gehatu da, ila 2 orduko metrajea, minutu eta 50 segunduro metrajea. Eta normalki jendia ja ordu eta piku ja xeita da honean, purria mugitzen eta hasten da, baina hemen erdut horrelako ari zumatu ni, atzeko aldetik begiratzen dut beti jendia kontrolatzen dut atzeko aldetik, eta jendia oso atento, pantaiai begira eta ez da mugitzen ere. Eta far pixkat edo motibatzen dienean badie, holako momentu pare batu iru, farra itxute eta bai, oso azten egiratzen dute. Eta gero, normalki egiten ditugu gio galdera erantzunak eta horrelakoak, eta jendia geratzen da, han, entzuten, eta arpegiai begiratuta sumatzen da gustua egon diela, oso gustora, eta jende askori sumatzen zaio orainik begiak, brillo, eta negar pixkatik egin badute bezala, osea, unkituak ateratzen dira nola paitez, unkituak eta gustora. Hori sumatzen da, jendiai, eta etosten denean, eta besarkatzen zaituenean, eta eskerrak ematen, eta bueno, sumatzen da jendiak gustoraz. Eta horrek, bueno, eskertzekoa da. Eta lasaitasuna ere ematen dit, ez dugula hanka gehiagi sartu nola baita. Bueno, beraz, super pozik, ez? Bai, egia da pozik hau dela. 2000 pertsona inguru ikusi dute filma, eta balorazioa oso ona da niretzako. Bai, oso ona. Eta gaurko aurkezpenaz, zer espero duzu? Bueno, lehen aldia da, hiri nagusi batean egiten dugula. Horai arte herri txikietan, eta, bueno, herri mailako herrietan egin digea. Bueno, ez da egiten, Zornotza baten, horrelako herrietan, Gernika eta horrelako lekutan. Baina lehen aldia da, hiri nagusi batean gaudela, eta gaina Euskal Herrioko hiri nagusia. Orduan, bueno, dena den, jende askok esan digu juteko asmoa daukala, eta ez dakit igual, lekua zalantza daukaz, ez dut inoiz ikusi hor filmaren bat, o dokumentalen bat, hor geltokin, eta ez dakit ze aukera dauden ez da zine bat. Orduan ez dakit nola izango den, baina, bueno, uste dut beste lekutan bezala ondo aterako dela. Bueno, Patxi, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, jendeari zerbait esan, gonbidapena luzatu, ez dakit. Bueno, esan behar da, gaur ezbageak abitzen hor geltokin, edo zera, ez bada, komodo, zerti, aurki egin arruntak izango ditugu, ez da patio butakara, zineko butakak izango, adibidez ez da hain eroso egongo, baina egingo ditugula beste emanaldi asko hemen Iruñerrian, zerti egongo geha Berriozarren, egongo geha Buklatan, egongo geha beste auzoetan, eta Iruñan bertan ere beste emanaldire bat ingo dugu, dio zine komerzialetan ere esantuko dugu, eta bueno, izango dela tarte gehiago, filma ikusteko. Ni pentsatzen dut gutxi ere 3-4 emanaldi gehiago ingo ditugula hemen Iruñerrian. Eta, bueno, aparte, komerzialki itxoren beharko da datorren udazkenera, komerzialki esenatzeko. Zertik aurrenetik zea dutenak, lehentasuna dutenak, dira gure auzolankideak. Eta hoiei eskaini behar zaio, zertik azken finean filma ere eurena delako. Filma ez da eguzki zinemarena, filma da auzolankidena, zertik eurak
egin dute posible. Eura gauzatu dute, euren laguntzakin eta babesarik. Bueno, Patxi, mila esker gurekin konektatzeagatik eta zure filmaren prozesua eta filma bera aurkezteagatik eta ea zer moduz baten den gaurko aurkezpena. Bale, mila esker zuei. Bueno, ondo segi, agur. Ondo izan, aio, bai, jo. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik, arratsalde ona pasa, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.